Murtziotik, erregarria libre, bidaiak libre! Azaroak lau, ordua helduta, kalean neuritan, azken bezarkatak, motxila bizkarrean, kartzela aurrean, urte gogor honen lehen momentu bat. Badakikakari, bien nagoela, asko dira nirekin beti daudenak, baina une honetan, beldurra tristura, nire barnean dauden sentimenduak. Beti esan digute gu geu izateko, eta gure pentsaera ere zabaltzeko. Horrela bizitzea ez da erreza izaten, bidea egingo dugu muga sinisten. Ez izan beldur, ez izan koldar, ez egin besteek egiten dutena. Borrokatu behar duzu, zu zeu izateko, borrokatu behar duzu, libre izateko. Ni ez naiz damutzen, idatzi dudanaz, ni ez naiz damutzen, egin dudanaz. Delitua hau dela, haiek esaten dute, bakarrik nire hitza isildu nahi baitute. Zergatik amatatu gurtuko ez duten hitza, zergatik isildu herriaren ahotsa, baina kontra dagoena entzun ez dute nahi, baina elkarrekin bagaude lortuko dugu bai. Ez izan beldur,